Kaixo, Koldo naiz eta hau Euskara Okei kanala da, Euskara Zuzenaren kanala. Hamarkada hitza pertsona batzuek ez dute oso ondo erabiltzen 60garren, 70garren edo 80garren hamarkada esaten dutelako. Horrelakorik ezin da egon 100 urteko mende batek gehienez ere 10 hamarkada dituelako, hamarkada batek 10 urte dituelako. Beraz, mende batean 10 hamarkada besterik ez daude, ezin da 60garren hamarkadarik egon mende batean. Gehienez ere, 6garren hamarkada edo 7garren hamarkada izan litezke, eta hori esan liteke, besteak beste. Bestela zer erabili horrelakoetan, Euskaltzaindiak gomendatu du 60ko hamarkada erabiltzea, 60ko hamarkada erabiltzea eta horrelakoak. Beraz, adibidez, momentu honetan edo orain 20ko hamarkadan egongo ginateke. Arazo bakarra da 2000tik aurrerako lehen 10 urtei nola deitu, 0ko hamarkada pixka bat arraro egiten zaigulako. Horregatik, kasu horretan, 2000ko hamarkada edo esan genezake. Baina bestela, 10ko hamarkada, 20ko hamarkada, 30ko hamarkada, eta abar. Hori da erabilera zuzena. Ondo segi.